Egun hon guztioi eta lehenik eta behin, ba, bueno, eskerrik asko bertaratze arren, gaur hemen gaudenok alegia EAE eta Nafarroako parlamentuetako autetxiak eta horrez gain Madrileko gorteetako kongresu eta senatuko Euskal Herria bilduren autetxiak batu gara, kurtso hasierako lanzaio bat burutzeko, eta kurtso politiko honetarako ditugun lan hildoetaz eta helburuetaz hitz egiteko. Labur bilduz, jakinda, iru erakunde ezberdinetako autetxiak bildu garela, esan egu erlojuak sinkronizatzeko saio bat egiten ari garela. mientras en Nafarroa se pone en marcha un nuevo parlamento fruto de las elecciones forales de mayo en gasteiz se ha iniciado la última etapa de esta legislatura y esperamos también que pronto en madrid se constituya un nuevo gobierno que deje al bloque reaccionario de la derecha fuera de toda responsabilidad de gobierno. la reunión de trabajo que estamos haciendo hoy los cargos públicos de Euskal Herria Bildu en esas tres instituciones tiene como objetivo elaborar un plan político de cara a esta legislatura que se abre. Los cargos públicos de Euskal Herria Bildu en estas tres instituciones se ha centrado en compartir un plan político institucional que recoge las líneas políticas de actuación política e institucional. Era bakoitzaren es jakitun, dituzten esaugarri ezberdinen jakitun, dituzten eskumen esparru eta denbore ezberdinen jakitun, uste dugu badagoela bizi dugun abagune politiko honetan hiru erakunde horiek nolabait kohesionatu eta hiru erakunde horietan egiten dugun lana biltzeko eta norabide berean kokatzeko aukerarik. Hasi diren legealdi berrietan Euskal Herria Bildu erabakigarriagoa izango da. Bai maiatzeko eta bai ustaileko hauteskundeen ostean, Euskal Herria Bildu indartuta atera da eta esan bezala horregatik erabakigarriagoa izango da gauden erakunde ezberdinetan. Eta gure lana izango da, gure helburua izango da, erabakigarritasun hori eraginkortasun politikoan bilakatzea. Esan dezakegu une berezi bat, abagune politiko berezi bat bizitzen ari garela. Eta baldin badago faktore bat guztia zeharkatzen duena, esan dezakegu hori irurogeita mazortziko erregimenaren krisia dela. Eskuinaren benetako krisi batean aurkitzen gara, eta ikusten ari gara nola momentu honetan eskuina eraso antolatuak bultzatzen ari dela. Hori guretzat bere biziko garrantzia daukan faktore politiko bada. Hala ere, usten dugu, zabaltzen den etapa berri honetan, aukerak daudela, behin Estatu Espainolean, eredu territorialaren inguruko estabaida zabaltzeko. Uste dugu aukerak daudela, baina ziur gaude bainik bain Euskal Herria Bilduk horretarako lan egingo duela. Estatuan eredu territorialaren estabaida bengoz zabaldadin. Horretarako, beharrezkoa ikusten dugu, estatuko independentista eta soberanisten arteko artikulazio bat bilatzea. Eta horretarako ere lan egingo dugu. Eztabaida zabaldu eta gure nazioen aitortzan urratsak egiteko. Baina konstiente gara ere hori horrela izan dadin, lehenik eta bain, Euskal Herrian bertan erdietxi behar direla akordioak, Euskal Herrian bertan erdietxi behar direla adostasunak gerora beste instantzia batzuetara eramateko. Orduan, lehen edo Euskal Herria Bildoren lan hildo nagusietako bat, naziotasunari, erabakitze eskubideari, eredu territorialari erantzuna emango dion lan eremu handi hori izango da gure lehentasunetako bat. Horrez gain, beste bi lan eremu markatuko ditugu gauden erakunde guztietan. Horietako bestea agenda soziala izango da eta uste dugu gaur egun ditugun garaiko erronkak behar dituztela erantzun partekatuak. Garaiko erronka berriak bizitzen ari gara eta horrez gain ikusten ari gara nola herri honen luze zabalean gero eta gehiago ere direla egunetik egunera azaleratzen zaizkigun arasoak. Araso horiek jakitun gara ere batzuk egiturazkoak direla. Nolabait, izugarrizko komplexiutasun faktoreek zeharkatuak eta horrek guztion erantzunak eskatzen dituztela. Horretarako, orain arte egin bezala, estatu paktuak zabalduko ditugu, estatu paktuak erdiesteko eta garatzeko gure eskua lusatuko dugu. Konstiente garelako, zailak direla, komplexuak direla, garaikoak direla eta horrek guztion erantzun bat behar duela. Baina, araso egiturazko hori gain, badaude ere, herri honen, luze zabalean ere, kudeak eta politiko konkretu baten ondorioz datozen arasoak Guztiak Dakigu guztiok gara horretaz jakitun eta jada uste dugu baditugula hainbat eta hainbat araso jada izkutatzea, jada saiestea ezinezko egiten ari saizkegunak. Beraz, Euskal Herria Bilduren agendan egongo dira eskuntza eta euskera, egongo da energia, egongo da zaintza, egongo da osasungintza, egongo da etxe bizitza eta egongo da bizitzaren garestitzea. Eta horrez gain, irugarren bloke edo irugarren lan eremu haundi gisa kokatuko dugu bakegintza eta bizikidetza. Herri honek oraindik ez du justiziazko eta eskubide guztiak onartuak dituen abagunerik edo agertokirik ezagutzen. Horretan ere jarraituko dugu orain arte bezala lanean. Decía que Euskal Herria Bildu ha fijado sus tres, grandito, sus, sus, sus tres grandes ámbitos de actuación. Vivimos un tiempo político caracterizado por la crisis del régimen del 78. Aparte de eso, estamos asistiendo a llamamientos por parte de la derecha a tomar las calles. Somos plenamente conscientes de lo que ello conlleva. Pero aún así, creemos que hay condiciones para que en el Estado español se abra de una vez por todas el debate sobre el modelo territorial. Y desde luego, Euskal Herria Bildu trabajará para que así sea. Articular puntos de confluencia con los independentistas y soberanistas del Estado y dar pasos en el reconocimiento de nuestras propias naciones. También somos conscientes que ello, en primera instancia, requiere adoptar acuerdos en Euskal Herria. Acorda, acordar mínimamente unos acuerdos aquí para poder llevarlos a otras instancias. Aparte de este tema, que para Euskal Herria Bildu, repito, es nuclear, tenemos otros dos grandes ejes de, actu de actuación, de labor política e institucional. Una es la agenda social y la otra, es, la otra es la que se refiere a la agenda de la paz y la convivencia en Euskal Herria. Las dos también serán primordiales para Euskal Herria Bildu. En lo socioeconómico también atravesamos una delicada situación. Enfrentamos grandes retos de época. Y si ello fuera poco, también estamos viendo cómo florecen día a día problemas en diversos ámbitos de la cotidianidad. Tenemos problemas que, por una parte, son estructurales, problemas que están siendo atravesados por grandes factores complejos en estos nuevos retos. Y, para ello, Euskal Herria Bildu, tal y como ha venido haciendo hasta ahora, propondrá pactos de Estado para poder abordarlos de manera efectiva. Pero, por otra parte, también estamos viendo cómo día a día tenemos más problemas que ya son achacables a los, al ámbito de la gestión al ámbito de la gestión, problemas que ya son evidentes. Problemas que ya no se pueden ocultar y problemas que ya no se pueden evitar. Por lo tanto, estarán en la agenda política institucional de Euskal Herria Bildu temas como la educación y el euskera, sanidad, vivienda, energía, cuidados, carestía de la vida, etcétera, etcétera. Esas serán nuestros ejes de nuestra labor política e institucional y esperemos que puedan dar sus frutos en, esto, en esta nueva fase que abrimos hoy. Es que Bueno, ba, dakizuen bezala, atzo politika orokorreko plenoa izan genuen e, eh, gazteizeko legebiltzarrean, eta aukera izan genuen, bagero eta agerikoagoak diren aukera herritarren arazo horiei, eta baita garaiko errongei Euskal Herria Bilduk eh, duen pro, eh, erantzuteko Euskal Herria Bilduk duen proiektua maigaineratzeko ez. Aurgia, aurrean aurkitu genuen misio, bizio eta ambizio gabeko lendakaria eta jaurlaritza bat, beste bain ere, Eta esan beharra daukagu puntu honetara iritsita herri honen zati honek ezin duela EAJaren zain egon denbora gehiago. Horregatik, proposamenak egin genituen, Euskal Herria Bilduk norabide argi argibatekin, herri honek jauzi bat eman behar duelako modernizazio pro, e, prozesu bat burutu behar du, eta proposatu genituen bosta erronkei aurre egitea. Burujabetza estrategikoa behar dugula esan genuen testu inguruen energetiko eta ekonomiko globalean, E, energia elikadura eta industria lorrean erabaki alizateko ongizate egiturak aldatu behar ditugula zaintzen krisia eta erronka demografikoari erantzuteko eta gure zerbitzu publikoak transformatzeko beharrezkoa den ausnarketa egin behar dugula ezagutza sistema berritu beharra dagoela eta identitate komunitarioa indartu segurtasun ereduari buruzko estabaidari helduz bost erronka elkar lanean burutu beharrekoak. Euskal Herria Bilduren akordio eta proposamenerako gaitasuna frogatua dago eta zentzu horretan herri akordio historiko bat erdiesteko eskua luzatu genio onatzo behin erre urkulu lehendakariari nazio hauziari bide emateko. Gu gaude, eztabaida nazional bat emateko, Euskal Herriaren izaera nazionala itortua izan dadin, eta gure erabakitzeko eskubidea errespetatua izan dadin. Eta uste dugu hori herri bezala egin behar dugula. Soy Eguinal egin al izango Co aurre, garaiko erronkei eta erantzun alko erritaren desio eta bearrei. Gure eskua, luzaturik dago, eta gure acordio, eta menera gaitasuna, demostratua. Decía que ayer tuvimos la ocasión de, de presentar en el Pleno de Política General del Parlamento de Gasteiz nuestras propuestas ante esas necesidades que, que decía Unai Urruzuno, que son cada vez más evidentes de la ciudadanía, eh, nuestras propuestas a, a esas necesidades, a esos problemas que está viviendo la ciudadanía y también a los retos que nos plan, eh, plantean los nuevos tiempos, pudimos eh, presentarlos en el Pleno de Política General y nos encontramos una vez más con un lendakari y un gobierno sin misión, visión ni ambición. Sin embargo, esta parte del país no tiene tiempo ya para estar esperando al PNV. Euskal Herria Bildu volvió a hacer propuestas con el objetivo de, de dar un salto y modernizar este país. Planteamos que necesitamos soberanía estratégica en el contexto energético y económico global para poder decidir en materia energética, alimentaria e industrial. Planteamos que tenemos que cambiar las estructuras de bienestar para dar respuesta a, las a la crisis de los cuidados y al reto demográfico y transformar nuestros servicios públicos. Y hay que renovar también el sistema de conocimiento, reforzar la identidad comunitaria. Y dar el debate sobre el modelo de, de seguridad. Y consideramos además que estos cinco retos requieren ser abordados de manera cooperativa. La capacidad de acuerdo y propuesta de Euskal Herria-Bildu está sobradamente demostrada y, en este sentido, ayer volvimos a tender la mano para alcanzar un acuerdo histórico de país. Nosotras estamos dispuestas a abordar un debate de país para que el carácter nacional de Euskal Herria sea reconocido y nuestro derecho a, a decidir sea respetado. Y tenemos que hacerlo como país. Solo así podremos afrontar los retos de época y responder a los deseos y necesidades de la ciudadanía. Nuestra mano está tendida, nuestra capacidad de acuerdo y propuesta cada vez más demostrada. Ahí nos encontrarán. Eguno guztioi, e, unai urruzunuk e, komentatu duen moduan ikasturte politikoari hasiera eman diogu gaur hemen donostian. Uste dugulako e, funtsezkoa dela talde parlamentarioen arteko elkarlana eta aurrera dauzkagun erronkak eta gure lanaren eta jarduaren hildo nagusiak partekatzea. Nafarroan e, legegin txaldi berriari hasiera eman diogu, jada, orain gehiago gara, indartsuagoak gara, Nafarroako parlamentuan hirugarren indar politikoa izatera pasa gara, eta eskuinaren aurrean, Nafarroan gehiengo aurrerakoia ahalbidetu dugu, gure abstenzioaren bidez. Horretarako, beste gehiengoa e, sortzeko, berme izan gara, eta erabakigarriak erabaki izaten jarraituko gara lege gintzaldi honetan. Argi utzi dugu gure konpromisoa ez dela osatutako gobernuarekin, gure herriarekin eta jendearekin dela. Eta lan haundia daukagu aurretik, erronka potoloak. Inoiz baino gehiago beharrezkoa da ambizio haundiko proposamen politikoak egitea egoerak eskatzen duen mailan gure helburu nagusiak zeinek izango eh, diren azaldu dugu eta errepikatzen eh, dugu alde batetik sistema publikoak indartzea eskubideak zabaltzea izkuntz eskubideak barne nola ez eta autogobernuan aurrera egitea. Nafarroako jendartea erabakitzeko subjektu politikoa da eta bere etorkizunaren jabe izan behar du. Nafarroako herritarron mesedetan izango delako. Eta gero etxean bertan pairatzen ari garen larrialdi klimatikoari aurre egitea urgentziaz. Horretarako gure lege propioak garatuko dugu, garatuko ditugu eta hori dena ambizio haundiarekin egingo dugu arduras, jokatuko dugu eta inolako errenuntziarik egingabe. Buenos días a todas y todos. Eh, decía que como decía eh, una ya hemos dado comienzo a este curso político hoy aquí en, en Donosti. Pensamos que es fundamental el trabajo conjunto entre los diferentes grupos eh, parlamentarios y entre las diferentes instituciones en las que tenemos representación y también eh, para poner en común todos los retos que tenemos por delante y las líneas fundamentales de nuestra actividad y del trabajo que desarrollamos. En Afarroa hemos empezado también, hemos dado comienzo también a una nueva legislatura, ahora somos más. Ahora estamos más fuertes, hemos pasado a ser la tercera fuerza política en el Parlamento de Navarra y frente a las derechas hemos sido protagonistas en la conformación de mayorías progresistas mediante nuestra abstención. Hemos sido garantía de que esto fuera así y vamos a seguir siendo decisivas y más decisivas en esta próxima legislatura. Hemos dejado muy claro que nuestro compromiso no es con el recién conformado Gobierno de Navarra, nuestro compromiso es con nuestro pueblo y es con la gente. Y tenemos muchísimo trabajo por delante y tenemos retos muy importantes, porque es ahora más necesario que nunca llevar a cabo políticas con ambición, políticas que estén a la altura de la situación que estamos viviendo. Nuestros objetivos principales cuáles son? Eh, los hemos mmm, repetido en, numer eh, en numerosas ocasiones, pero queremos recordar que son el fortalecimiento de los servicios públicos, avanzar, ensanchar derechos a la ciudadanía, dentro de los cuales, como no, están también los derechos lingüísticos, y también avanzar en materia de autogobierno, porque Nafarroa es un sujeto político que tiene que ser capaz de decidir su propio futuro y todo ello revertirá en unas mejores condiciones de vida para la ciudadanía navarra. También debemos abordar de modo urgente ya esa crisis climática que ya tenemos en nuestra propia casa. No son pocos los retos, son muy importantes, para todo ello debemos desarrollar nuestras propias leyes con toda la ambición del mundo y para afrontar todo esto, pues lo haremos con toda la ilusión del mundo, con responsabilidad y sin renunciar absolutamente a nada. Es asko. Bueno, egunon, a ber, niri dago eh, Madrillera begira gartzea eta eta pixka bat adieraztea zer den ikusten duguna handik. Eh, bueno, esan dezakegu, lehen nik eta behin aukera historiko baten aurrean gaudela. E, eh, Atea irekitzeko, atea irekitzeko lurralde gaut, gatazkaren hauziari, beingoz eta behintzat bide demokratiko baten bidez hasiera asiera emateko ez da horri. Aukera historiko horren aurrean gaude, eta hau horrela da indar, indar independentistei esker, indar independentista eta subiro, eta subironatasunako Kataluniako eta Euskal Herrikoi esker, Esta bai da hau irekitzeko aukera sortu zaigu eta uste dugu, Eztabaida hau nazio aitortza eta soluzio ideak martxan jartzeko erabakitzeko eskubidean oinarrituta egon beharko duela. Egoera honen aurrean, e, ba, aktore guztiei, Espainiako aktoreak, aktore asko sartu beharko dira eztabaida honetan, bai Espainiakoai, bai e, Kataluniakoai eta Euskal Herrikoai, uste dugu arduraz eta eta unek, une honek eskatzen duen kemena eta eta ausardiarekin jokatzeko erronka badela eta gure aldetik Euskal Herria bildu e, esan dezaket legegintzaldi honek e, aurrerapenak eta soluzioan legegintzaldia izatea pentsatzen dugula eta horretan lan, lanean arituko garela, hauzi nazionalean eta eskubide sozial eta ekonomikoetan aurrera egiteko. Guretzat, aro, berri bat iker, ireki daiteke, hemendik aurrera, eskubide sozialak eta eskubide nazionalak horrei e, buruz estabaidatzeko eta eta defendatzeko gaurko eta eta biharko etorkizuna e, definituko dutena. Eta, bueno, esan dezaket Euskal Herria bildu izango dela, berriro ere, mai gainean jardunaren erdian eta mailaren erdian Euskal jendarteak nahi eta espero duen aurrerapen hoiek eskubide politiko, sozial, ekonomiko eta lan eskubideak aurrera egin ahal izateko jardunean eh, erdian jarriko dituena. Beste alde batetik investidura saioari buruz eh, badakizute mm, gobernua eratua ahal izateko fase batean gaudela datorren astean ez hurrengoan feijori ezetza emango diegu, ezta inolako berria hau, hasiera asieratik esan genuen gure ezezko borobilena emango geniela feijori, jori, e, ba herri honek hautezkundetan, Espainiako eskuinari eman dion ezezko borobil, bezain borobila izango da hau ere. Urrengoan, haue pasatzen danian Sánchezen txanda izango da, Berak lortu beharko ditu, abez guztiak e, gu ez gara izango e, inolako ostoporik berriro ere aukera lehi hori irekitzeko eta gure hortzimuga eta gure herriaren hortzimuga eta behar dituen e, soluzioak hartu e, alizateko bide horria ekiteko. Eo kasutan peso ere konstienta izan behar da, e, nola baita harreta jarri behar duela, bai Kataluniak, bai Euskal Herrian eskatzen duen eskaera horretan eta euskaldunok eta catalanak planteatzen ari garan eh, gauza hoietan Eo zein kasutan guk Euskal Herria bildutik beti negoziaketak egingo ditugu ba Euskal Herriaren eta Euskal jendartearen beharrei begiratuta eta hoiek izango dira gure lehentasunak beti izan diren bezala. Decía que por lo que respecta a Madrid estamos estas elecciones han dado bueno una una fotografía que Que nos pone ante una oportunidad histórica para poder iniciar un camino democrático que abra la puerta a la solución, en, a una solución política del conflicto territorial de las naciones sin Estado y que se mantiene en el Estado español desde 1978. Esto es así, esta situación se puede dar, está, eh, estamos ante, ante esa antesala, ante esa posibilidad, ante esa oportunidad. Gracias al impulso de fuerzas soberanistas e independentistas catalanas y vascas, gracias a ese impulso y a esa fuerza está esta posibilidad de abrir ese debate que, que termine con el reconocimiento nacional y que, y que pueda abrir la puerta a soluciones basadas en el derecho a decidir de la ciudadanía vasca. Por ello creemos que todos los actores, y, y en esta cuestión entran muchos actores, tanto en españoles, fuerzas de, del Estado español, como fuerzas vascas y catalanas, Esperamos que todos los actores estén a la altura de, y, y se mantenga la responsabilidad y, y la audacia también que este reto tan importante puede suponer. Y desde Euskal Herria Bildu bueno, decimos que trabajaremos en esta legislatura para que esta sea la legislatura de los avances y de las soluciones, tanto en la conquista de derechos sociales y en la defensa de derechos sociales como, como en el tema nacional. Hay que abrir una nueva etapa sobre estos dos pilares. Para que el presente y el futuro de nuestro país sea más libre, más justo y más democrático. Y será de nuevo Escalería Bildu quien ponga los avances, eh, los derechos sociales, los derechos políticos también, económicos y laborales, que la ciudadanía vasca espera, espera de nosotros. En otro orden de cosas está la investidura. Estamos a las puertas de, de una investidura de, de que se constituya un nuevo gobierno. Dentro de 15 días eh, se supone que Feijó acudirá a su investidura. Daremos un no rotundo a Feijó, no tan rotundo como el que ha dado la ciudadanía vasca en estas elecciones y que ha dejado claro que no quiere en ningún caso políticas reaccionarias de, ni de la derecha ni de la extrema derecha. Después vendrá la, la, la opción de, de Pedro Sánchez. Deberá lograr los apoyos que necesita para que sea investido. Ya lo hemos dicho, no vamos a ser en ningún caso obstáculo para que se vuelva a abrir esa nueva ventana de oportunidad que abra nuevos horizontes también a nuestro país, que abra nuevos horizontes a las soluciones que este país también necesita en términos nacionales y sociales. Y el Partido Socialista Obrero Español debe ser consciente de que para ello debe atender a las demandas y a las peticiones que catalanes y vascos estamos planteando. Y desde Euskal Herria Bildu solo decir que negociaremos como hemos hecho hasta ahora. Negociaremos siempre en defensa de los intereses de los vascos y de las vascas y esta será nuestra prioridad, el establecer medidas y avances para que el presente y el futuro de la ciudadanía vasca sea más justa y más libre. Es que